aldagai jarraituko probabilitate banaketarik garrantzitsuena banaketa normala da. Banaketa normalaren ezaugarri batzuk dira batetik, probabilitate jarraitua dela, probabilitate banaketa jarraitua da, eta bestetik simetrikoa da. Osea, simetrikoa da balio honekiko. Bere maksimoa gainera bat dator batez bestekoarekin. Hemen ikusten duzuen letra hau da mu, eta honi hau probabilitatean da batez bestekoarentzat erabiltzen den letra. Eta hau da sigma, eta hau da desbideratze tipikoarentzat erabiltzen den letra, besterik gabe. Orduan, bere maksimoa beti bat dator batez bestekoarekin. Eta bere adierazpena funtzio moduan izango litzateke, hemen daukazuen adierazpen arraroa. Gu gero adierazpen honekin ez dugu ezer egingo, bakarri da, pues, hau da bere adierazpena, eta listo. Ikusten baduzue, kanpai itxura du, eta igual, noizbait entzun duzue, gausen kanpaiari buruz hitz egiten, pues, deitzen zaio gausen kanpaia, bere kanpaia itxuragatik, eta lehen aldiz gauss matematikariak deskribatu zuelako besterik gabe. Banaketa hau oso garrantzitsua da. Zergatik, zeren hainbat fenomeno aztertzerakoan agertzen delako. Naturako fenomenoak, soziologiarekin lotutako fenomenoetan, fenomeno askotan agertzen da banaketa normala. Hemen adibidez, arraza bateko individuen ezaugarri morfologikoetan. Pues adibidez, neurriak, pisuak, altuerak hartzen dituzte horrelako banaketaren formak. Hemen adibidez, aurreko bideoan ikusi genuen, hau, pues adibidez, nesken altuera neurtzen badut eta ikusten badut zenbatek daukaten altuera bat, pues hemen ikusten dugu 1.61 dela maksimoa, eta bere inguruan banaketa normal baten antzeko zerbait daukadala. Idealizatuta, egia da, ez dator horrela justo bat honekin, baina matematikan askotan egiten dira horrelako idealizazioak. Orduan, bat dator banaketa normal batekin altuera. Berdina gertatzen da beste ezaugarri fisiologiko morfologiko batzuekin. Pues, pixuarekin, beste neurri batzuekin, ezaugarri fisiologikoekin ere berdin gertatzen da. Pues, sendagai baten dosi jakin baten edo ongarri kantitateen baten efektuekin, edo ezaugarri soziologikoekin ere bat etortzen da. Ezaugarri fisikoekin ere bat etortzen da. Orduan, ezaugarri naturan agertzen diren ezaugarri askorekin bat etortzen da banaketa normala. Eta horregatik askotan erabiltzen da. Banaketa normal bat definitzerako orduan zer behar dut? Batetik behar dut batez bestekoa, mu deitzen dena, eta desbideratze tipikoa, sigma. Eta orduan, banaketa normala izendatzeko erabiliko nuke n mu sigma. Horrela izendatuko nuke. Beti gogoratu, batez bestekoa dela justo simetria ardatza, pues adibidez, n 0.4 banaketa normala nolako izango litzateke? Horrelako zerbait. Maksimoa 0an dauka. Eta zer markatzen digu desbideratze tipikoak? Zenolako zabalera daukan. Zenbat eta txikiagoa izan, zenbaki hau, sigma, edo desbideratze tipikoa, estuagoa izango da funtzioa. Hemen begiratu hau dela, n 10. Orduan, batez bestekoa, 10. Maksimoa, 10ean. Eta biak markatzen digu, zenbateraino den zabala edo estua nire normala. Bi baldin bada desbideratze tipikoa, estuagoa da. Kasu honetan daukat n 10, orduan maksimoa ere dauka 10ean, baina zabalagoa da. Eta fijatzen bagara, 4 eta 4 baldin badaukat desbideratze tipikoa, naiz eta batez bestekoa ezberdina izan, forma berdina daukate, baina leku ezberdinetan kokatuta. Honetaz gain, banaketa normalean probabilitateak kalkulatzeko. Gero ikusiko dugu nola benetan ez dugun hau erabiliko dugu beste metodo bat. Baina honek balio digu ideia bat egiteko. Lehenengo hurbilketa batean, gertatzen dena da, datuen, edo nik berez dauzkadan neurketen, 168.6 badagoela muken sigma eta mugei sigmaren artean. Batez bestekoa ken desbideratze tipikoa eta batez bestekoa gehi desbideratze tipikoa. Hau beto ulertzeko, adibide bat. Bauzkagu pertsonaltale bat, eta neurtzen dugu beraien inteligentzia kozientea. Eta ateratzen zaigu banaketa, hauek ere jarraitzen dute banaketa normalaren antzeko zerbait. Banaketa dela, batez bestekoa 110 eta desbideratze tipikoa 10. Orduan, nik edukiko nuken normala, izango litzateke horrelako zerbait. Kasu honetan, zer gertatzen da orduan, 100 eta 120 arteko inteligentzia koefizientea edukiko lukete 168.6. Osake, pertsonen 168.6 kokatuko litzateke hemen, 100 eta 120 artean. 185.44 kokatuko litzateke 80 eta 120 artean. Osea, nuken bi sigma eta muken gehi bi sigmaren artean. Orduan, 80 eta 120 artean,
berrogeita amabos koma berrogeita lau. Eta muk en iru sigma eta mu gehi iru sigmaren artean edukiko genituzke euneko larogeita meretzi koma irurogeita amalauak. Osea que, larogei eta eunda berrogeiren artean edukiko genituzke euneko larogeita meretzi koma irurogeita amalauak. Orduan bakarrik, batez bestekoa eta desbideratze tipikoa jakinda, jakin dezaket, pues, euneko irurogeita sortzi koma goita zeia non egongo den, euneko larogeita amabos koma berrogeita laua non egongo den, eta euneko larogeita meretzi koma irurogeita amalaua non egongo den. Baita ere, banaketa simetrikoa dela kontutan hartuz, zenbait, pues, probabilitate kalkulatu ditzaket, naiz eta zuzenean hauek izan, adibidez. Probabilitatea inteligentzia koezientea, egunda hogeita mar, baino gehiago izatekoa. Osea, hemendik gora. Hori kalkulatu nahi badut, zer egin dezaket? Bueno, laro hogeita mar eta egunda hogeita mar rentartean, osea, laro hogeita mar eta egunda hogeita mar rentartean, badakit daudela, uneko laro hogeita mabos, koma berrogeita laua. Edo probabilitatea izango dela 0,9 bost lau lau. Probabilitatea laro geita mar, baina gutxiago edukitzekoa, oza, hemendik bera egotekoa, gehi probabilitatea egunda geita marretik gora izatekoa, izango da justo bat kenau. Zeren justo hauek dira, oza, laro geita mar eta egunda geita marren tartean da guzti hau, azalera guzti hau, pues laro geita marretik bera eta egunda geita marretik gora da faltatzen dena. Orduan, bat ken, beste hau izango da probabilitatea bi hauen tartekoa. Gainera, simetrikoa denez funtzioa, hemen daukadana eta hemen daukadana berdinak izan behar dira. Orduan, honen erdia izango da probabilitatea egunda hogeita mar, baino gehiago izatekoa. Orduan, ateratzen zait, probabilitatea inteligentzia kozientea egunda hogeita mar, baino gehiago izatekoa izango da 0,028. Kalkulatu nahiko banu egun eta egunda hogeita marren tartekoa, egun eta egunda hogeita marren tartekoa, simetriak erabiliz eta bar, pues antzeko zerbait egin beharko nuke, eta lortuko nuke zein den probabilitatea, zein zentratuko honetan. Zer gertatzen da, honek balio digu balio gutxi batzuetarako, fijatu, bakarrik sigmaren balio osoak dauzkadanean, osea, igual, eun eta eun da hogeita artean, eun eta eun da hogeita mar tartean, eun eta eun da berrogei, eun da mar eta eun tartean, horrelako gauzentzat balio dit, baina ez dit balio, ezakit, esango banu, eun da bost eta eun da zazpi artekoa, eun da bost egon da mendik, eun da zazpi mendik, hori lortzeko ez lidake balioko. Orduan, ikusiko dugu metodo bat probabilitate horiek lortzeko. Eta metodo hori oinarritzen da N0 bat normalean. Osea, banaketa normala, batez besteko daukana 0, eta desbideratze tipikoa bat. Garrantzitsua da, hau erabiltzen jakitea, zeren guk egingo duguna izango da, ni daukat horrelako normal bat. Batez besteko honekin eta desbideratze tipiko honekin. Egingo ditut hemen aldaketatxo batzuk, egingo ditut transformazio batzuk, eta bihurtuko dut normal hau, hemengo hau. Orduan, N0 bat lortuko dut. N0 bat hori horren balioak, horren probabilitateak daude taula batzuetan. Taula horiek erabiliz, probabilitateak lortu ditzaket. Eta behin probabilitate eta behar ditudan datuak hemen lortuta, itzuliko naiz transformazioak egin ditudanak desegingo ditut, eta itzuliko naiz nire normalera eta hor aterako ditut ondorioak. Hau igual horrela ikusita ez da oso ongi ulertzen, baina ikusiko dugu zein den prozedura. Orduan, probabilitatea kalkulatzeko erabiliko dugu prozedura orokorrean? Ez, erabiliko dugu beste bat. Erabiliko ditugu taula batzuk, eta N0 bat normala.